trenak egin edo beste edozein produktuen, ba, gaur egunen beste edozein hizkuntza gaineko ahalmena du euskerak edozein gauza fabrikatzeko. Nik uste dut sentsazio horrekin ditu gazinetekera. Ba, nik damatzat, nik 23 urte damatzat kafeen, nik berez delineatzailea naiz, 25 urte bulego teknikoa naiz, eta orain erabat euskera arduradun naiz, ba, hau bizi dudalako, gozatu egiten dela lan honekin, baina nik itxatxe nahiko nizuen da zuen burutan, ba, gaur hobiak ajuten zaten tokia, ajuten zatela lana egitea, jakin dezazuela ba, euskeraz ere egin daitekela eta euskeraz ere bizi daitekela enpresa baten. Izabaliak ideak ez dezala jarri betuzo zumanu bakarri. Eta hau harritu ingo zeatea baino bendela amar urteko kontela. Bendela amar urte kafe ajute zan pertsona batek, ba, Madriden balio bezala zan edo Sevilla, Berlin, Berlin. Intrimakik ikuste duzue, ba, ez dizuet esan, momentuz, karo, kafeen helburu da elebitasuna. Kafeek ez da funtzionatzen euskeraz bakarrik, kafeen euskeraz argitaratzen duen gauza bakarra da gure euskera aldizkari. Gainontzeko helburu da energietan egotea gauza guztik eta anekdota bezala esango dizuet, Euskal Herrian dagoen sozietate anonima euskera hutsez funtzionatzen duen bakarra da Antzuolako Elai. Osa, jakin ez zuen bakarra dela. Ba, bida, zuk ez dakizu, eta horrek eragiten du, ba, zure gana datorren jende pilo bate, ba, gaztelaniara jo beharra, orduan eskaintzen dizugu, ba, kase batzuk, edo holako babes bat, edo jakin dezazuen horri heldu behar diogula bain. Gero eta gehiago ematen da, ba, adibidez formazio ikastaro bat antolatu, eta ba, ni zer dakit, ba, automataz programables, eta jendek esatea, ni erna posti horta euskeraz ematen ez badiazu. Orduan, aidea behar bat sortzen, ez? Ba, ikastaro bat euskaraz ere eman dadi. Eta juntzen urtean izan dugu lan eskasia bat laugarren dibizion, eta antolatu zien ikastaro guzti guztik eguneko egun, izan zen aukerea nahi zuenak egin zuen euskeraz, eta nahi bestere nahi da, eta bera, zer izan gertu genduna iaz denengo aldiz. Pertsona bati eskatzea inglesa jakin dezan, edo portugesa jakin dezan, Brasilia hon bardolako lanea. Hor ez dago zalapartaek. Oain kontuz, eskatzen honi badezu, enpresako medikuk euskeraz jakin dezan, hor danak hartzen die, zergatik, ni medikuena ez, nik jende hartatu behar denik, zergatik jakin barretu euskeraz. Gurertzen dezu, eta lortu behar duena da, ba, lehen esan duena, ez, ba, zeinek tratatzen du jende gehienakin kafen egunero. A ber, nik tratatuko egunero, 20 pertsonakin, 40ekin edo 100ekin. Baina, adibidez, gizabali adibidetan daun pertsonak, ba, igual 60 pertsona jozen zaio desberdinek eguneno. Eta maisu batek tratatzen du egunero bateko 20ekin, beste 5ekin, orduan, hoi da neurtu behar dana, ez? Eta nun eragin behar dugu, ba, gehien erabiltzen dana. Orduan, notizio gona da, bueno, egin dugu estudio bat, eta erabaki dugu zeinek izan baditu hizkuntza eskakizun horik.